Iderketa taulak ikasteko trukotxoak. Gaur, bederatziko taula. Nola egin? Hasiko gara hamarrekoak jartzen. Goitik hanbera, 0 zenbakitik hasita. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9. Eta orain, alderantziz. Unitateak betik hasita goraka. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9. Eta listo, bederatziko taula, jada hortxe daukagu. Bederatzi bider bat, bederatzi. Bederatzi bider bi, 18. Bederatzi bider hiru, 27. Bider lau, 36. Bider bost, 45. Bider sei, 54. Bider zazpi, 63. Bederatzi bider zortzi, 72. Bederatzi bider bederatzi, 81. Eta bider 10, 90. Nola egin bederatziko taula gure eskuekin? Hatz bakoitzari zenbaki bat ematen diogu, batetik 10. Ezkerreko eskuan batetik 5 eta eskuiko eskuan 6tik 10. Orduan, bederatzi bider bat egiteko, bat zenbakia duen hatza jetxi egiten du. Hatz horretatik ezkerretara 10rekoak izango dira. Kasu honetan ez dago, 0. Eta eskubitara unitateak edo batekoak. Kasu honetan, 4 gehi 5 hatz, bederatzi. Bederatzi bider bat, bederatzi. Bigarren hatzarekin, bederatzi bider bi egiteko. Bi zenbaki duen hatza, jetxi. Bere ezkerretara, orain, hatz bat gelditzen da. Hori izango da 10rekoa. Eta eskubitara, 8. Bat eta 8, 18. Bederatzi bider bi, 18. Eta horrela denekin. Bederatzi bider hiru, 2 ezkerretara, 7 eskubitara. 2 eta 7, 27. Bederatzi bider laurekin, berdin. 3 ezkerretara eta 6 eskubitara. Bederatzi bider bost, bider 6, bider 7rekin, adibidez. 7garren hatza, bera. Ezkerretara 6 hatz, 6 10reko. Eskubitara 3 hatz, 3 unitate edo 3 bateko. 6 eta 3, 63. Bider 8, 72. Bider bederatzi, 8 ezkerretara, bat eskubitara, 81. Eta bider 10rekin, bederatzi hatz ezkerrean, 0 hatz eskubian, 90. Eta kitxo,